Kaixo guztioi, dakizuen bezala sprint eta olimpiko distantziako probetan parte hartzeko lizentzia ateratzea guztiz beharrezkoa da. Proba haietan parte hartu behar ez baduzu, ez da beharrezkoa, baino bai gomendagarria. Hortaz, bideo honetan lizentzia nola atera azalduko dizugu. Lehenik eta behin lizentziaren zergatia azalduko dizuegu. Honek, entrenamentuetan sufri ditzazkegun lesio edo istripuak babesten ditu. Hortaz, garrantzitsua da hau lehenbailehen ateratzea. Ikusiko duzue proba mediku desberdina daudela, guzti horiek aspektu desberdinak aztertzen dituzte. Zuek ikusiko duzue zeuen egoeraren arabera zein den ondoen egokitzen den proba medikua. Ikusiko duzue proba medikua oso azkar egiten den zerbait dela, hitzordua eskatu eta ordubete baten egina dagoen zerbaita. Proba medikua atera ondoren, lizentzia atera behar duzu. Hau, libreki edo triatloi talde baten egin dezakezu. Lizentzia libreki atera nahi baduzu, Euskadiko Triatloi Federazioko webgunean duzu informazio guztia. Bertan, lizentzia atalean sartu behar duzu eta hortxe duzu prozesuaren informazio guztia. Lizentzia tramitatzeko lizentziasgipuzkoa.triatloi.org ataleko hasierako menuan alta kirolari teknikari ofizial jartzen duen botoian egin behar duzu klik. Bertan, plataformak eskatuko dizkizun datuak sartu behar dituzu. Hala nola nanaren argazkia edota datu pertsonalak. Behin datu guztiak sartuta, ordainketa egitea besterik ez da geratzen. Lizentzia triatloi talde batekin atera nahi baduzu, zure herriko triatloi talde batengana jo eta haiek kudeatuko dute zure lizentzia guztia. Ez badakizu zure herrian zein triatloi talde dauden, Euskadiko Triatloi Federazioaren webguneko federazio atalean kluben zerrenda izeneko atal bat aurkituko duzu. Eta bertan, zure herria jarriz gero, zein triatloi talde dauden azalduko zaizkizu. Beste zalantzarik baduzue, lasai zuzendu gugana. Laster arte!